Nork egin zion buruko gure Satorrari? Egun batean Satorra bere etxetik atera zen, eta Plas, gauza bat erori zen bere buru gainean. Biginia eta marroia zen, txorizo baten antza zuen. Hau da, hau. Esan zuen Satorrak. Nork egin dit kakapila ederra hau? Zu izan zera kakapila hau egin didana? Galdetu zian usuari. Ni ez, ikonera egiten dut. Eta kaka txuri bat erori zen lurrera. Zu zera kakapila hau egin didana? Galdetu zion behorari. Ni ez, ikonera egiten dut. Eta plosta, bost bolatxo erori ziren lurrera. Niam. Ding-dong! Zu zera buruko kakapila hau egin didana? Ni ez, ikonera egiten dut. Par. Amaos bolatxo erori zen lurrera. Zu zera kakapila hau egin didana? Ni ikonera egiten dut. Eta klasta, mokordo pilo bat erori ziren lurrera. Zu zera buruko kakapila hau egin didana? Ni ez, ikonera egiten dut. Eta opil berde parroi bat zabaldu zuen belarretan. Zu zera kakapila hau egin didana? Ni ez, ikonera egiten dut. Eta mikatxo bihun bat erori zen lurrera. Nork egin dit hau kakapila? Egon geldi. Gaztatuek zuten eta esan zioten. Argi dago, txakur bat izan da. Orain badakit nork egin didan kakapila hau. Esan zuen Satorrak. Kiskurrek, arakinaren txakurra. Orduan, Satorra kiskurren etxeko teiatu gego zen. Eta pist, bolatxo beltz bat erori zen txakurraren buruan. Mi. Satorra pospozik espia izkutatu zen barriro.